Bueno, dator larun batian Arrulen izango dan ekitaldia pixka bat izango da, azkeneko 2 urtetan indan lanan erakusketa bat, ez? Eta orduan, azkeneko 2 urteetan esaneten bezala, landu dugu, egurraren transformazioa, bai menditikan, abitzenetikan, zerbaitetan bukatu arte, ez? Luze junda, mendin zuaitzak kontzerregi moztu eta botata utzin behar da lehortzeko. Azkenean egurran erabilera nola itezan da gauz gutzi, ezta. Horren zean, bideo bat egin da, bertakoak egina, Eko Museo bertan gabiltzanak, museo hortan, bideo hori botako da, ze horren aurkezpen hori botatzeko asmoa dugu. Aurkeztu bideo hori kartelare jarriko dugu eta gero gaintzeko museo ikitango da, umia, amaiketako bolatokik eta gauz guztiak. Nosotros dentro del Museo de la Confitería lo que vamos a hacer unas jornadas de puertas abiertas en el que a partir de las 7 de la tarde hasta las 10 de la noche, en colaboración con la Música Escola de Tolosa, habrá unos conciertos dentro del museo. Aparte, haciendo un juego con la Noche Blanca y como cosa curiosa, pues vamos a la gente de las visitas, se va a dar chocolate blanco caliente y el domingo será de 11 de la mañana al 2 del mediodía. Topikera gerturatuko dan edonor, ohiko erakusketaz gain, ikusi ahal izango du baita ere aldizkako erakusketa daukaguna dala Vietnameko urgaineko txontxongiloena, eta nazioarteko museoen nazioarteko eguna dela eta antolatu dugun argazki lehiaketa, horrekin egin du erakusketa bat, eta erakusketa hori irekiko dugu larun bat gauean, arratsaldeko 9:00. 1990ko jabeak egingo du baita ere bertan museoaren barruan, Ambigu izeneko lekuan, Blanc de Blanc izeneko koktel bat, igandean goizeko 12:00 sari banaketa egingo dugu argazki lehiaketarena. Eta hor 3 sail egin ditugu, aurrena, gazteena eta helduena, eta beraz 3 sari banatuko ditugu. Eta bai bezperan gauean eta igandean egun osoan zehar, Tolosako Musika Eskolako ikasleek ere, museoko 4 gune desberdinetan, beraien piezak eta bestia jotzeko aukera izango dute. Tolosako Alde Zaharretik eta Andre Maria Elizan baita ere, antortxekin eta gaueko bisita gidatu bat egingo dugu, gabeko 10:00 hasiko dena, 12:00 bitarte.